Etorri da gure laugarren abentura. Bakizuen nun hasi zen guzti hau. Aurrena, Trasgran Canarian egon ginen. Han Trasgran Canaria korritu genuen. Gero, Belgika aldera joan da La Magnetua. 56 kilometro, eta gaina garaipena. Handik, Hego Afrikara joan ginen. Hego Afrikan, Ado Elefante lasterketan izan ginen. Eta hirugarren. Eta hemen, aizue, zaune bere arrazoia dauka, Uruguayen izan ginen. Da Uruguayen enuen ez bukatu, nik dorsalak ez ditu gordetzen. Eta izan ginen kamiseta badaukat. Cabo Polonio, Ultra Trail. Uruguayen bakizu, haragi pila bajan, sufritu beruarekin, eta laugarrena etorri da. Nikaragua aldera etorri gara, eta hau beste puntu bat izango da. Orain arteko lasterketak gogorrak bai, baina ez daukatez zer ikusirik, larun batean izango duanekin. Fuego y agua, volkanak igon gora eta bera, eta hemendik aurrena turismo ingo du. Eta hemen aurkezten dizuet egun hauetako nire dantzalaguna, esan dezagun, La Vieja. Bai, erdialdeko Amerikako herri zoragarri honetara etorri gara, Nikaraguako Errepublikara. Eta horrelako tokietara etortzean gertatu egiten bezala, hegazkinak herrialdeko hiriburu ondoan utzi gaituenez, bertatik hasiko dugu gure kontakizuna, Xolotlan aintziraren bazter batean dagoen Managua hiriburuan. Gure ibilbidea Iraultzaren plazan dagoen kulturaren jauregien hasiko dugu. Egun, museo bat bada ere, lehenago Nikaraguako presidenteen eta zenbait pertsonaia ezagunen bizilekua izan zen, baita liburutegia ere. Bertan, 3 solairutan banaturik, Nikaraguako historiako garai ezberdinak ikus ditzakegu, eta hainbat erakusketa aurkezteko ere erabiltzen dute. Jauregia liburutegi zen garaiko erabiltzaile baten inguruko erakusketa aurkitu genuen guk. Ruben Dario poeta famatua, gazteleraren printzea deitzen ziotena. Iraultzaren plazan bertan, eta kulturaren jauregitik 100 metro eskasera, Managuako katedral zaharra dugu. 1930ko hamarkadan eraikia, bere garaian, herrialdean porlanez egindako eraikin handiena izan zen. Baina honek ez zion esertarako balio izan, 1972ko lurrikararen aurrean. Beldurrezko edozein pelikula filmatzeko toki aparta. Nikaraguak klima tropikala dauka, eta ohikoa da, egun berotzu baten ondoren, egundoko zaparrada botatzea. Horrelako baten azpian abiatu ginen gu, gure hurrengo helmugara, Ikuantepe herrian dagoen Txokoiero Natura Erreserbara. Gezurra dirudi, Managua bezalako hiriburu batetik ordu erdi eskasera, horrelako oian bat aurkitu daitekeenik. Esperientzia erabat gomendagarria bertara joan eta gidariaren laguntzaz bere altxorrak ezagutzea. Abiatu gara Alanen laguntzarekin eta ibilbide motza egingo du, lasterketa bertan daukagu eta. Berarekin, txorien kantuak entzun ahala, txori horren izen zientifikoa eta bertakoek erabiltzen dutena azaldu dizkigu. ¿Escucha ese que está ahí? Bueno, el nombre común lo está diciendo él mismo.
Dice Toledo. Toledo, ¿ya? Sí, él se llama Toledo, pero el nombre en inglés, Longtail Mannakin. Este árbol antes... Gidaria kontatu zigunez, herrialdea gerra zibilean egon zenean, bertako zuhaitzetatik ateratzen zuten kautxua zela jende askoren aberastasun bakarra. Garaiari kautxuaren sukarra ditu zitzaion. A sacar la leche de los palos y se vendía por kilo. Para neumáticos, ¿no? Sí. Gure gidaria, Alan, artista bat zen. Ez zegoen ihes egiten zion animaliari. Eta landare kontuetan ere, aparta. Entonces, si vos la tocas, eso se te pega en el cuerpo. Landare honek sekulako kiratza zeukala azaldu zigun. Eta ondo etortzen dela amaginarreba gugandik urruntzeko. Si vos te querés deshacer de tu novia, échate de esto. Y... Va de viaje. O a la suegra cuando no quiere que llegue a casa. Toki zoragarri honek badauka beste berezitasun bat. Bertan jaiotzen da baiara guztiari ura ematen dion iturburua. Eta bertan izan ginen gu txokoioen kantu artean. Un día quieres regresar con tu novia, se llama el Sendero de Andrés. Ahí entran dos, salen tres. Orain gure gidak, Alanek, egingo du demostrazio txiki bat, hemen dauden txori eta animalien soinuekin. Ikusgarria, berakin pasioan ibili gara, eta denekin hitz egiten zuen. ¿Nos puedes hacer uno, sabes? Bueno, vamos a empezar con el mono congo, ¿no? Así como... Hay un gavilán muy grande que come monos como... El mono cara blanca es diferente. Es como... ¿Está enfadado? Sí, así lo... ¿Quién sabe? Quizás tenga algo pegado en la garganta. Gure ibilbidea bukatu genuenean, ezin horrelako toki zoragarri batean korri egiteko tentazioari eutzi. Eta hor abiatu nintzen gure kotxearen atzetik ziztu bizia. Azterketa baino, 3 egun lehenago hemen abir. Kotxe atzean seria egiten 30 kilometrora. Hori bai, aldapa gora, togoterren. Eta behin korrika egiten hasita, Ikuantepetik gertu dagoen beste toki ikusgarri batera joan ginen. Masaia sumendira. Nikaraguan 7 sumendi daude oraindik aktibo dagoena. Beraietako bat, hau, Masaia. Txora dela geratzen da Managuatik ordu erdira, eta hau ikusteatik bakarrik merezi du bertan etortzen. Egunero, 100 turista gerturatzen dira Masaiaren 625 metroak igo eta ikuskizun zoragarri honekin gozatzera.
Bertatik ateratzen den sufre dioxido gas lainoa urrutitik ikus daiteke. Noizbait Managuara basoazte, ekialdera begiratu eta segituan jakingo duzue nora jo toki ikusgarri hau bizitatzeko. Hemen gaude Silvia Altamiranorekin, Los Robles hoteleko sukaldaria, eta pixkat hemen azalduko digu bertako plater tipiko bat indigo, eta zer prestatu digu noin galdetuko digu. Me gustaría presentarle tostones con queso. Egun guztia ara eta ona ibili ondoren, goseak ere bagaude, eta zer hoberik hoteleko sukaldariarekin batera afaltzea baino. Nikaraguako sukaldaritza oso aberatsa da, eta bertako bi gutizia prestatu zizkigun Silvia. Gazta frigitua banana tostoi gainean, pico de gallorekin, eta babarrun purea gaztarekin. Se pela, se quita la cáscara, luego se corta con un grosor de... Tostoiak egiteko, banana berdea bi atzamarreko tamainan zatitu, eta oliotan bi aldiz frigitu behar da. Eta eginda dagoenean, gazta frigitu, eta gainean jarri. Plátano. Lo trituramos, ¿Sí? después lo volvemos a freír, ¿Sí? dejarlo que dore y que quede un poco crujiente. Vale. Luego se saca, lo pasamos por toallitas para quitarle el exceso de aceite, grasa, sí. el aceite. Después procedemos a freír el queso. ¿Sí? El queso no tarda mucho, es rápido, ¿Qué porque es el tipo queso de crema. Ah, Y después lo que lleva en el centro, lo que es el pico de ¿Castelo? gallo, es... Sí. Eta piko de galloa egiteko, tomateak eta tipula txikitu, eta gero, olioa, limoia, gatza, eta piperrautza gehitzen zaizkio. vale, Pimentón. de acuerdo. Sí. Pues muy bien, ahora lo probamos, ¿no? A ver qué tal está. Claro que sí. Yo creo que está seguro, que está bueno. ¿Te doy el honor? Zoragarria. Lehenengo eguna bukatzeko modu ezin hobea. Benetan ikusgarria da, no? Ba, zorionak eta ja, holan jarraitzen du. Y que hay gente sin nada, hay gente sin nada. Quiero darle a la gente. En el habitamiento ahí. Juanín, No lo guardo yo. comida, algo. No, nada, no, gracias. Argitu du gure bigarren eguna Nikaraguan. Eta hemen, goiz jarri beharra dago martxan. Goizeko freskura, nolabait deitzeagatik, aprobetxatu eta zerbait egiteko. Gu hegoaldera abiatu gara, gure bidaia honetako bigarren helmugaren bila, Granada hiriburua. Kostatuko zaio atzo ikusitako guztia hobetzea, baina esperantza horrekin goaz. Ondo hasi gara behintzat. Hotela ikusgarria. Hiriko ondare historikoa izendatua, Granadako La Gran Francia hotela gertaera historikoz beteriko eraikina dugu. Baina hori geroko utziko dugu. Aurrena, goazen hiria pixka bat ikustera. Granada etorri gara. Segatik, lasterketa gertu daukagu, eta hemen daukagu Kozibalka lakua. Eta Monbatxo sumendia. Ba, hor ondoan daukagu gero lasterketa izango tokia. Baina horrena, Granada hiriburu koloniala oso polita, eta inguruak ere ikusiko ditu. Ea zer dagoen hemen. Ni freskatzen jarraituko dut. Granada. Nikaraguako hiri esanguratsuenetako bat eta hirugarrena tamainaz, Managua eta Leonen ondoren. Estilo kolonialeko hiri hau, Nikaragua guztiko bizitatuena da, eta hori ez da kasualitatea.
Horregatik deitzen zaio Erdialdeko Amerikako Paris edota Sultana Handia, bere itxura morizkoarengatik. Oso polita bai, baina niretzat, aukeran, bero handiegia egiten du. Hemen eta Nikaraguan orokorrean, bizimodua itzaletan egiten da. Herri guztiek dauzkate zuaitzez ondo hornituriko plazak, etxeetan arkupe handiak ikus daitezke, patio itxi eta freskoak, bestela ezin hau aguantatu. Baina buelta gaitezen La Gran Francia hotelera. 1524 urtean eraikia, Granada hiriarekin batera, 1856 urtean William Walker filibusteroak hiriari zu eman zioenean, zutik geratu zen bakarrenetako bat izan zen. 20. mendeko azken hamarkadan, urte batzuetan abandonatua egon ondoren, berritze lanak hasi eta hotel bilakatu zuten. Elizak, eraikin historikoak, denetariko negozioak, baina aizue, herri honetan ez da jaten? Nire usaimenari kasu pixka bat egin eta ea nora eramaten hauen. Granadan jarraitzen dugu, eta hemendik paseatzen gaudela, iritsi gara txokolateren museora. Kasualidadea, ez, ni tartean egon da, noski. Eta gurekin daukagu Keni, eta berak azalduko dugu pixkat hemen zer daukaten, da zer produktu dauzkaten. Muy buenas, Keni. Bienvenido a Chocomuseo. Sí. Nosotros aquí... Kenik azaldu zigunez, beraiek txokomuseoan artisau txokolatea eta kakaoa oinarri dituzten beste produktu batzuk lantzen zituzten. Eta horretarako, herrialdearen iparraldetik ekarritako kakao ekologikoa erabiltzen zuten. Orgánica de todo lo que es Centroamérica. Vale. Por acá te quiero dar a probar lo que es hoy en día algo... Horien artean, egun beraien produktu izarra den kakao tea. Tea hau egiteko, infusio bat egiten da kakaoaren azal lehorrekin, eta gero estia eta kanela utz pixkat gehitzen zaio. Edari gozoa eta lasaigarria gainera. Positivo a la cafeína. La cafeína y el azúcar normalmente activa tu cuerpo, la teobromina relaja tu cuerpo. ¿Ya? Entonces, para hacer tu tacita de té de cacao, pones en una tacita de té agua caliente, ¿Sí? 3 cucharaditas de la cáscara del cacao, miel al gusto,
le pones un poco de canela y al final lo dejas conservar por solamente 2 minutos. Después de eso lo vas a colar y tienes listo tu té de cacao. Tearen ondoren, beraien txokolate ezberdinak probatzeko aukera izan genuen. 150 kakaoa gehi kafea zuena, txokolate esneduna gehi anakardoak, eta bukatzeko 170 kakaoa gehi pipermina zuena. Denak gozo-gozoak. Eta galdera bat, egiten duen beroagatik zeratik ez dira untutzen hau. Bueno, no se derrite. No se derrite porque nosotros beraiek txokolatea hotzean gordetzen zutela azaldu zigun. Eta beste batzuek baino kakao gurin gutxiago botatzen ziotela. Normalmente todo tipo de chocolate lleva un ingrediente que se llama el aceite extra de cacao, manteca de cacao, y con esa textura siempre sin derretirse. ¿Qué te parece? ¿Estás feliz? Mucho. Muchísimo. Sí, tranquilo. Claro, aquí estás en el paraíso del chocolate. A esto le llamaríamos ahí una droguería. Kakaoaren museoan, txokolate zoragarriak erosita dastatzeaz aparte, 2 orduko ibilbide bat daukaten non azaltzen duten, eta gaina aurrentzako oso ondo dago, non azaltzen den kakaoaren prozesua zein dan. Eta den azten da, hemendik zuhaitzetik, eta hau da fruta. Hemendik ateatzen da azkenean txokolate bihurtzen den, hasi zoragarria. Nikaraguan goi mailako sukaldaritza daukagu. Hemen eskatu humus batzuk, ezberdinak, 3 ezberdin, humus ezberdin, cevichea, noski, hemen egonda cevichea bai ero bai jan behar da. Eta ero hemengo bertakoa da tostoneso, eta hau da gazta frigitua, saltza ezberdinekin, ezin zan falta babarron purea, noski. Eta itxura bintzat, zoragarria, eta zaporea ere, ona. Tripa ondo bete ondoren, eta deskantzurako astirik gabe, Granadako beste atrakzio batera abiatu ginen. Txalupan bidaia Kozibolka lakuan barna. Kozibolka erdialdeko Amerikako lakurik handiena da, eta bertan 400 irla txiki, 3 irla eta 2 sumendi aurki ditzazkegu. Beste berezitasun bat ere badu. Munduan marrazoak ur gozoan dauden toki bakarra da. Bai, marrazoak, eta handia gainera. Hor daukagun Granada hiriburua, irla txikiz eta inguratu du. Eta irla horietako askotan, daude hau bezalako gotorlekuak. Zertarako ziren, handi dator San Juan ibaia, eta hori dator Karibe itxasotik. Eta horti barna, piratak sartzen ziren, eta Granada sakeatu, ero saiatzen ziren, da ura babesteko, ina daude hauek. Toki polita, mangos eta inguratua, baina pila badaude, jateko aukera, kokoak, eta itxasontzian bueltaska bat emateko, merezi du. Lanera arkeoten hemen, ¿Cómo va esto del mango? Mango, frescoa. Demostración práctica de cómo pescar mango. Hemen Sacar pescado. Istutu egiten da. Hemen gatzen egin gantzotan. Mango.
rico, ¿eh? Coco, lo mejor. San Pablo gotorlekoa atzean utzi eta berriro sartu gara uharte txikiz osatutako laberinto honetan. Uharte txiki hauek guztiak Monbatxo sumendia lehertu eta bertatik lakura eroritako pusketak dira. Gehienek etxe bizitza bat edo bi asko jota dituzte barnean. Eta hauetako asko salgai daude. Beraz, koltsoi azpian 500.000 euro sobra baituzue, bakizue. Aragora Monbatxoa, hori da sumendia, bihar Aragora igoko gara. Gaua iritsi da, baina hemen denak berdin jarraitzen du. Jendea tabernetako terrazetan, pasiatzen, parkean kontu kontari, aire girotua jarri eta lasterketarekin amestera joateko garaia. Goizean goiz hasten da esnatzen Granadako hiria. Baserritarrak goizeko 4 aldera hasten dira postuak prestatzen. Eta 6etako gure herrietako edozein azokatan goiz erdian aurki dezakegun giro bera izaten da. Denetari saltzen dute, baina batez ere fruta eta barazki asko, txerrikiak, oilaskoa eta gure gazta freskoaren antzeko gazta bat. Lauki handitan izaten dutena. Giro bikaina benetan. Bigarren eguna Granadan, merkatuan izan gara, goizean goiz, gainera hemen goizeko 4etan martxan daude. Egia esan gero egiten duen beroarekin baduka bere zentzua. Eta hori ikusita gero, pixkataneti da ona, hon etorri gara, Monbatxora. Monbatxo da hemengo sumendi bat, eta bertan dago agian munduko kafe hobenetako egiten da. Eta plantazio hori ikusteko, asmotan etorri gara, eta goiti dauden pistak eta zer ikusten dugun gabe. Hainbat kafe plantazio daude Monbatxo sumendiaren magalean. Eta gu horietako batera joan ginen. El Progreso etxaldera. Bienvenido mi amigo al volcán Monbatxo. Nos encontramos... El Progreso etxaldean, Las Flores markako kafea ekoizten dutela kontatu zigun. Eta egun, beraiek saltzen duten kafea Nikaraguako hoberenetako bat dela. Azaldu zigunez, lehentasuna ematen diote kafea era jasangarrian ekoizteari. Eta aldela naturarekin bat egiteari. Principales de la sostenibilidad es la conservación del medio ambiente. Aquí nosotros... Era horretan lan egiteak, etxaldean munduko igel ospetsuenaren aztegi bat izateko aukera ematen die. Igel hau, zuhaitz igel begigorria, egunez hostoen artean kamuflatzen da ikusia ez izateko. Y camuflan todos sus colores para, lógicamente, no ser detectados por los depredadores. Yo le invito a que de una ojeada... Bera froga jarri zegun. Ea gai ginen igela aurkitzeko. Eta benetan froga zaila. Hemos detectado una de las ranitas acá. Alda, ¿cómo se llama esta rana? Esta se llama Agalignis calidra
Su nombre común es la ranita de ojos rojos. Nik esan dudana, zuaitz igel begigorria. Pueden ver todos los colores. Qué bonito eso. Entonces lo que ellos hacen por el día es ponerse en ella, en su posición fetal, cierran los ojos para no ser detectados por los depredadores. Y este es el símbolo de Rainforest Alliance, que es el organismo que nos certificó como una hacienda de café sostenible. Le voy a contar la historia de cómo el café fue descubierto y llegó a Nicaragua. Hay muchas... Kafearen jatorriaren inguruan hainbat teoria daude, baina berak berea bota zigun. Duela mende asko Etiopian gertatu zen. Artzai bati zenbait ahuntzen jarrera berezia deigarri gertatu zitzaionean. Artzaiak ikusi zuen animaliek fruitu biribil batzue jaten zituztela, eta gero saltoka eta dantzan ibili zirela denbora guztian. Eskuka fruitu hartu, eta herriko jakintzuarengana jo zuen. Dastatu zituzten, eta zaporerik ez zutela ikusirik, etxita, sutara bota zituzten. Mirari bat gertatu izan balitz bezala, usain sarmangarria atera zen sugarretatik. Ure izan zen, gaur egun, mundu mailan gehien kontsumitzen den edariari buruz dugun lehen arrastoa. Eta gure kafe ikastaroaren ondoren, nola ez, kafe zoragarri hau probatze besterik ez zaigu falta, ja zen mozdoko zen. Eta hau hartuta gero, lasterketan, seguro, tiroa bezala momentzela. Kafe landaketa hor utzi du, 6 metrotara. Horrelako aldape igo da gero, nahiko nuke nik hor marinore jarreta ikusi gorko goran, alba luke, igo. Eta igoz gara 1150 metrotara. Hemen daukagu sumendiaren kraterra, eta ibilbide ezberdina daude, 3 gainera, bat gu motza hartu dugu, ze lasterketa bertan daukagu, eta ea zer ikusten dugu hemendik. Kozibolka elkarteak ustiatzen du Monbatxo Sumendiko Parke Nazionala. Eta eskaintzen artean, sumendiaren 3 kraterren inguruan ibilaldi gidatuak egitea da bat. Oian itxiak eta Kozibolka lakuaren bista ikusgarriak uztartzen dituzten dauden 3 ibilbideek. Eta bertatik, ezin hobeto ikus ditzazkegu bezperan txalupan pasatu genituen irlatxoa. Hemendik ateratzen da lurruna, gainolan ez dauka usai handirik egia esan, 3000 metroko sakonera daukala esan digute, eta gehien bada lurruna, ur lurruna, dauka holan usai pixkat arrautze ustelana, baina gutxi, guztiara goten da, hemen goikaldan. Kotxe hartu eta Granada atzean utzi ondoren, Kozibolka lakuaren ertza jarraituz, gure helmugara gerturatzen goaz. Atzo lakuko irlatxoak ezagutu genituen, eta gaur, bertan dagoen uharte handiena eta gure bidaiaren helburua ezagutuko du. Ometepe uhartea. Handago nire gogoa, Ometepe irla. Ikusten duzuen hori, bihar goizean goiz, igo behar dugun sumendietako bat. 3 igo behar ditut, biharko egunean. Eta bueno, ja buruan dago, Granada egia esan oso polita, asko disfrutatu dugu, baina ja orain gaude, esaten da moduan, lasterketa eran. Lasterketa gogoan eta buruan, eta urduritasuna pixkanaka badator. 3 ez, 2 izango dira bihar igo beharreko sumendiak. Eta horiek dira irla honen erakargarrienetako bat. Baina badituzte beste hainbat, eta horiek bizitatzeko asmoz goaz gu.
Ometepen horrelako toki zoragarriak aurki ditzakegu. Hau ojo de agua deitzen da, eta lasterketa baino lehen, bainuska bat hartzeko, toki ikusgarria honetan. Hemen pasiatzen gauzela, haze maketa polita aurkitu duen, da hemen pixka eta salduko izue lasterketa, biharko lasterketa nola izango da. Hor, erdingurutik ateako gara, eta horrena, sumendia alde batetik igoko dugu, gero jetxi, bestaldera jungo gara, eta bestaldetik igo, eta jetxingo du. Gero, lisu hori berriro pasengo du, eta beste sumendia alde batetik igo, jetxi eta gero beste igoera bat ingo dugu beste alde batetik. Bera eta metara. 104 kilometro, 6.000 eta piku positibo. Eta holako beroakin. Ai ama! Bai, beroa. Eta nire lagun Isakek esango lukeen bezala, upeleko umedadie. Una korri egitera ez. Una uretan sartu eta lasai egotera etorri behar da. Baina, bueno, nahikeri alde batera utzi eta guazen gurera. Aurrena, izen ematea eta dortzala hartzea. Hogeita laua, numero ona. Ya ez dago atzera botatzerik. Gero, lasterketako zuzendari den Gerard Linerrekin batu eta lasterketaren nondik nolakoak adi-adi entzun. Gero, lasterketan sustorik ez izateko. Rellenar full, cargar todo lo más que puedas, ¿verdad? No hay nada. Porque no hay nada arriba hasta que llegan al otro lado. Eta bukatzeko, afari hon bat biharko indarrak hartzeko. 104 kilometro horretik izan da, dena beharko dugu eta. Iritsi da eguna. Gaur izango dut aukera Uruguain sartutako arantza atera eta aurreko bi lasterketetan lortutako emaitza onak ez zirela kasualitatea izan erakusteko. Goizeko 4 eta 20, 10 minutu hasteko, gau guztian zehar euria barra izan dugu. Oina ateri dago, baina hori kriston beroa. Eta bueno, ja dan hau listo, urduritasuna, 1 kilometro horretik. Asko sufrituko du, 4 igoera, 2 volkaneri, eta, bueno, zango da zerbait. A ber, nola bukatzen duen eguna. Urduritasunak ala nola bota, eta bagoaz! Aurrena, 8 kilometro ditugu lakuaren ertzetik berotzen joateko. Madera sumendia igotzen hasi baino lehen. Sumendira doan errepidea hartzean, lehena noa. Gehiegi estutu gabe, jende hartzean uzten ari naiz. Eguneko lehen argiekin, aurreneko anoa gunera iritsi naiz. Hemen denetarik hartu beharra dago. Sumenditik jaitsi arte ez baitut beste zer izango. Ez jateko, ez edateko.
basoa oiana, esnatzen hasita da oia. Ez da gizu, ze animalioz pila dagoen hemen. Txurriak, kilperrak, tximuak, ikusgarria benetan. Umeek jolas parkea duten bezala, hau izango litzateke nire etxe ondoan nahiko nuken jolas parkea. Hemen ez dago aspertzerik. Beste ikusgarriak, Bauaz, pixkanaka, goraka, gorra, zona aldapa dago, ezetasun handia, niko labanko rana, irristatzen da, tempera guzti, baina, bueno. Nik, laku barruan ibili behar zan. Inguratu inbar genuela uste nuen nik. Eta ni, sumendian barna nabilen bitartean, lasterketaren atzealdean doazen korrikalariak gerturatzen ari dira nire jolasparkean. Eta dena gozatzen ari zirela, beste batzuk ere gozatzen ari ginela, ez ustekoa. Hemeno, azarre. Denbora bereile uste zuten baino lehen hau pasen naiz San Pedro herritik, eta kontrol gunea montatu gabe zegoen, markatu gabe, lehen eskerretara dut kilometro bat, ezarrez, gero eskubitara, 2 kilometro, San Pedro te pasada ginen da zari, San Pedro pasada duzu. Eta kontrola, bastakit, berriro buelta, San Pedro iritsi naiz, eta orduan markatzen, ordu erdi gelandu. Eta kontrolik ez gainera, ez dutela esatekoa, ez eratekoa jarri. Orduan nahi dauzkat, 8 kilometro inberra, mendokagan 400 mililitro guraekin. Ez da egit eskazi marko dutxe maten edo ez da. Y que hay gente sin nada, Quiero darle a la gente. En el vitamina dice. Guárdala. Sí, estoy yo, tranquilo, ya lo guardo. Comida, algo. No, nada. Hau da, hau. Lasterketa horren ongi zijoanean, dena popatik hartzera. Por aquí. Gracias. ¡Espartano! Fuego y agua en Nicaragua. La locura más grande de Centroamérica. Los invitamos a todos. Lasaitu eta aurrera egitea besterik ez geratzen. Zaila izaten da horrelakoetan burua hotz mandetzea. Baina ez dago besterik, lasterketan zentratu behar naiz. Estoy jodido! Eta azkenean, zazka! Burua ez doanean, gorputzera ez doa. Eta orduan, akabo. Baina, eta osteman naiz gehiago. Uruguain ikututa bukatu nuen. Eta ez da oso ideia ona izan bertatik errekuperatu gabe beste horrelako abentura batean sartzea. Baina ez dut horren errazetziko. Ea hurrengoa noa gunea iristen naizen eta gero ikusiko du zer egin.
Gainera mina, hor, atea naiz, uste nuen alduela, eta batean eman dizazta bat, ipurdi guztia hartuta, gogortuta, bat agarratu eta ipurdia. Zeitxoan dauzkatu niru, Segama, hurrengo astean Tailandia eta ero bira Alemania. Bukatu, igual bukatzen du. Baina nik uste dut honekin, beste hiruetako bat, ero bi, popatik hartzea da. Orduan balantza baten jarri barra zein nahi hau ditudan. Hau 50 izango basan bakarrik eta bukatzen du, baina azken mina hartu behar dut azkenean. Por acá. Claro, es que por acá es Acá ahora... estamos cerca para llegar a meta, pero después de meta sabes que empieza el otro ascenso al otro volcán. Claro. No, y luego todavía es la subida, bueno, pero y bajar. Si tú quieres. No. Amerika bi, zigor 0. Bi lasterketa eta bi porrot. Fuertísima, excelente, vamos. ¡Vamos! Nik ez du lasterketa bukatzea lortu, baina honek aurrera jarraitzen du. 20 kilometro eta 50 kilometroko partaideak helmugara iristen hasi dira. Eta lehen pozoiuak entzuten hasi gara helmuga gunean. Horrelako poz aurpegiek niri momentu honetan inbidia emateaz aparte barneko tristura gozatzen laguntzen dute. Dakizuen moduan, atzo lasterketa ezin izan nuen bukatu, baina guzti honek aurrera jarraitu zuen. Eta hemen daukagu lasterketako zuzendaria, ero nagusia, Gerard, eta bera pixkat azalduko dugu, balantze txiki bat ingo dugu, lasterketa nola juntzan. Pues bueno, el balance en general es bastante positivo, la verdad. Gerarren esanetan, lasterketaren balantzea orokorrean nahiko ona izan zen. Esan zigun, beraiek korrikalarien segurtasunari ematen diotela lehentasuna. Eta alde horretatik, eroriko txiki batzuk kenduta, dena ondo joan zela. Eta ez zela ezer larririk gertatu. Jendeak gustura bukatu zuela. Eta denek azpimarratu zutela lasterketa epikoa eta oso gogorra izan zela. ¿Y a qué hora terminó el último? Nire aldetik, penarekin geratu nintzela esan nion. Ez zin bukatu izanagatik. Eta albadut, berriro ere bueltatuko naizela lasterketa bukatzera. Beti ere, lasterketa bezperan dena ondo markatuta usten badute. Zazka! Ez, egia, pena izan zen, baina lasterketa oso gomendagarria. Toki zoragarria, jende oso jatorra, eta mundua gustatzen bazaizue, probatu beharrekoa. Bueno, eta gainera esan nion, orain guk ETB-en eman da gero, jende piloa jongo zaiela, eta prestatzeko aberastu behar direla. Pequeño grano de arena, y demos a conocer esta maravillosa carrera. Muchas gracias, y no, muchas gracias a ustedes por venir, por tomarnos en cuenta para este proyecto y bienvenidos cuando gusten volver de paseo, a correr. Gerard, tengo que terminarla sí o sí. Como decimos, a sacarse el clavo. Eso es. Sí, pues el otro año aquí estaremos. Venga, pues, gracias. Muchas gracias por todo. A ti también. Lasterketa kontua bukatu dira, baina ez gure bidaia. Oraindik perlatxo bat gelditzen zaigu, eta ziur nago berarekin lasterketako nirepena guztiak gozatuko ditudala.
azken orduak Nikaraguan eta ze nolako paradisura ekarri nauten. San Juan del Sur. Itxaso bareak bustitzen ditu bere hondartzak eta egia zen gure Donostiko kontxaren itxura handia dauka. Oin pixkanaka esan dute, bertakoak gero eta etxe gehiago egiten ari dira, baina bertan natura, itxasoa, dena dauka honek. San Juan del Sur barrutik ikusita oso polita da. Baina itxasotik ikusteko aukera izanez gero, are eta politagoa. Beraz, belantzi bat hartu eta horra abiatu gara Patakon pirataren antzera itxaso zabalean barna. Bidaia bati bukaera emateko modu ezin hobea. Musika, ilunabarri ikusgarri bat, eta afaltzeko arraina etxera. Resiste, Al menos es una ballena. Hola. This is my fish. ¿Ah? Pez dorado. ¿Se come? Sí. Qué bonito, La ¿no? carne es blanda. Blanca. Beno, tamalez, iritsi da gure bidaiaren bukaera. Toki zoragarriak ikusi ditugu hemen Nikaraguan. Managuan izan gara, gero Granada bezalako hiri koloniala ezagutu dugu, sumenditan ibilbideetan ibili gara, basoetan, oianetan da paseoak ditugu. Hor dago OMTP zoragarria eta lasterketakin geratzen zait hor arantza txiki bat sartuta, ez dut bukatu, bueltatu egin beharko, eta itzaki erra daukat berriz bueltatzeko. Eta gero orain San Juan eta itxasoa, nik uste dut merezi duen bidai bat, erabat gomendatzen dizuedana, eta gu hurrengoa prestatzen ari gara. Nora? Tailandiara.